baina hemen gara laguntzaileen sokoan. Ze galtzen duzu ezuek EHZ eta festivala ez eginez? Ze sentimendu duzu? Aski zaila izan dela onartzea, bortxatua izan baigira nuratzea azkenean ikusiz denbora nora zen. Aski zaila izan da guretako horren onartzea. Gehan egun muntaketa, hiru egunen denboran eta desmuntaketan zinez bizi bat sortzen da EHZ-a denboran. Eta hori guzea ez egitea hori penagarria da guretako. Zinez modu bizi desberdin bat pasatzen baita hemen gara jortak. Hala ere, elkartasun mezu pila bat jasotzen ari gara Euskal Herri guztitik, horrek zer ekartzen dizu hori dena ikusteak? Horrek gira plazeran izuten nola ikusten ungularik artistek eta nola sortzen gatzen gaituzten, baina baita ere laguntzaren artean nola dinamikak berri sortzen diren, justuki atzoko eta gaurko gaualdia antolatzeko, beraz hori bikaina da, eta nik hori biziki maitatu dut. Eta zinez zen dugu elkartasunak gure artean, baina baita ere kanpoko pertsonen tatik eta hori ala. Biziki horrek plazer egiten dut eta horrek bero egiten dut. Bada jende pixkat eta berda segurtatu beden euri azpian lan egin eta are zerbait beroa eta gozoki jateko. Beraz, giro politak segitzen du naiz eta egitaraua ez izan? Bai, ora ikusi duzun bezala, ari gira. EHZ eta festival bat baino gehiago dela erakusten du, ez, pixkat honek, edo? Gainera ikusiz zenbat jende etorri den bar da desmontaketaren zat eta laguntzerat, egun ditugu 150 afari, erran nahi du, ara ere, jendea etorri dela, eta ez estatua izanik eta, ara ere, jendea segitzen du, eta berda txiki hori albezain ongi. Gogoan ekan aspalditikan etortzeko, eta bueno, herriko jaiak alde batera utziz, etortzeko asmo eta gogo guztiekin hona etorri iritsi naiz, hona etorri naiz. Ni Iturriondik heldu naiz, uste dut hau dela laugarren edo bosgarren urtea etortzen naizela, eta hori gogo pila batekin, aurten bigarren urtez laguntzaile bezala etortzeko asmoa genuen, eta hori ikusi genunean sustentzen zela, erabaki genuen segitu gara genula, nahiz eta etzen egon kontzerturik laguntza beharko zutela. Urte guztian ibili zarete EHZ eta antolatzen, ze sentimendu duzu orain ikusita ezin dela festivala antolatu? Triste gira segur urteko lana delako, beraz egia da olako eguraldia erortzea ekainan ez dela normala eta tristetzen gaitu, jende askok lan egin urtean zehar, indar asko egin dira gure egoera ekonomikoaren gatik eta abar, eta dena zapuztea olako eguraldiaren gatik, zaila da onartzea, baina azkenan ezin adeus egin horren kontra, eta gero erraten dugu askotan ez dena galtzen dugula olako eguraldiaren gatik, me azkenan ez dugu dena galtzen, ze deia muntaketan sortzen den giro hori, izugarria izan da urten ere, elkar ezagutza egin da berriz ere, jende asko kelkarrekin lan egin du, nik ere pertsona berriak ezagutu ditut, beraz, deia pasai dugun aste hori lan egiten eta orain ere izan den elkartasunarekin nik uste irabazi dugula zerbait ala ere. Elkartasuna argigarria izan da, nahi nuke ganar ere ostiralean bizi izan duguna argigarria dela, ezakitzen bat laguntzaile etorri diren sinaurritegian, ni maleko bat sortu da hor pentsean dena desmuntatzeko, sustengoak bai talde, laborariak ingurukoak, eta antziko dut, baina denetatik elkarteak, eta guk deia egiten dugu albezain bat sustengatzea EHZ-a, behar da espiritua biziarazi, beraz edo nork nahi badu antolatu edo gaualdi bat, edo beste edo zer, gomitatzen dugu egitera, gurekin kontaktuan jartzera eta antolatzea.